Oso ondo, Aimar, zabaldu leihoak. Nor dagoan, Aimar? Itxi leihoak, itxi leihoak, Aimar. Oso ondo. Unai, oso ondo. Venga, Asier, hartu arkatza. Rotuntia. Venga, lehenengo. Bai, hasiko gara hemendik. Orain jarriko dut. Bai, baina gaur ez, Begira, orain dago, hemen leiho bat, bai? Ez gauzatzen, Begira, orain pegatuko dugu, nora galtzen den leihoan, bale? Begira. Zabaldu leihoak, amets. Zabaldu. Ai, non gauan. Amen. Venga,